amar urtetik gora, Nafarroa iparretik hegoaldera, ezkerretik eskuinera zeharkatzen. Hogeita amar urteetan, gure lana izan delako eta delako, euskara, alaitasuna eta gure amona Josefinak dioen bezala, balore ezitzaileak zabaltzea. Eta beti sentitu gara etxean bezala, baina lagunok, Nafarroan eta hiriburu honetan, amonak esaten duen bezala, garai ilunak ere ezagutu ditugu. Pentsa, gure olentzero berak ere ezintzuela kale hauetan lasai, tranquil, aurrekin batera, bere astuarekin eta Mari Domingirekin ibili. Hori horrela izan zen, oindera lau urte arte. Oindera lau urte, Iruñera eta Nafarrora koloreak itzuli ziren. Eta gure kasuan, normalizazioa. Horregatik hasi ginen, orain dela lau urte, baluarten gure saioak eskaintzen. Eta eskaini ditugu, aurten sinatu dugun kontratu berdinarekin. Izen genduen alderdiekin, izen genduen guztiekin, keja aurkeztu genduen arartekoaren aurrean, eta hitzarekin segitu genuen, eta hitzarekin segitzen ari gara. Une honetan, udala garaiz dabil, eta horretarako da batez ere agerraldi hau, udalari esateko argi eta garbi suspentsioa, udalari eskatzeko bide honetatik ere bai, suspentsioa altzatu ezala. Gu denok arraina gara, eta munduko biztanleak ere bai. Eta euskaldun hori, ze arraini izatea egokitu zaigu? Ba, izokina. Euskaldunak izokina gara, bai. Zergatik, saltoka ibili behar dugulako, korrontearen kontra, ibaian gora, oztopoen gainetik, gure hizkuntzan hitz egiteko, gure hizkuntzan jolasteko, irri egiteko eta kantatzeko. Baina ez pentsa, txikiak izatea, gure herria txikia izateak, gure hizkuntza txikia izateak, mesede ere bada guretzat. Ze txikia izateak, ematen digu empatia gu bezala txikia direnekiko. Horregatik, gu pailasok, bertsolariek, idazleek, antzerkilariek, denetarako artistek, Euskal Herrian, euskeraz, kantatzen dugunean, idazten dugunean, antzesten dugunean, dantzatzen dugunean, edozein gauza egiten dugula egiten dugunean, beti egiten dugu, betaurreko more batzuktik, egiten dugu feminismotik, ekologiatik, elkartasunatik, justiziatik. Beste mundu bane dugu koloretakoa euskaldunok. Txikia garelako eta txikiekin bat egiten dugulako. Koloretako mundua nahi dugu, eta horrela jarraituko dugu. Yeah.